Kaixo neska mutilok! Denak etorri altzarete, eh? Inarrez alda falta! Ederki orduan denak zaudet hemen, oso ongi! Eta etxekoak? Denak bildu altzarete telebistaren aurrean? Iaia, ikus dezagun, bat, bi, iru, lau mila, hamar mila, uf, hauz, da jende pila, eh? Beno, beno, ederki, ederki! Aizue, sekretetxu bat kontatzea nahi alduzue. Gaurtik aurrera, gure unibertso magikoa ezagutzeko aukera izango duzue. Bertan historio txundigarria kontatuko dizkitzuegu. Eta kontakizun ordetan jardungo diran lagunak, hiru artista handi dira, zuek denak ezagutzen dituzuenak. Batek, aurpegi zuri-zuria dauka, eta oso-oso azkarra da. Bestea, tiki-tikia da. Hola, esango nuke, eta oso bihurria. Nor da bera? Eta hirugarrena, potolo-potolo, lorikote-lorikote, eta jatea izugarri gustatzen zaiona, baldak izuen orden. Kaixo lagunok! Aizu, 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 esai guztue. Zerritan gaude gaur? Ei, zer hartatzen da? Indarrik gabe etorri altxarete. Ea, egin dezagun berriro aproba. Berriro aproba, eh? Zerritan gaude? Tolosa, Villa Famosa! Lagunak etzaretek esatu gau da arrera egin dizuetena, eh? Ez. Arrazoi, txibiton, arrazoi. Gaur, estraineko aldiz, altzaborru programa berria aurkiztu behar dizuegu! Mesedez. Ni beti izan dut aurkezle izateko grina, eta berez, neuke ingo izuet aurkezpoen ofiziala, ikusiko duzu, aurki ingo izuet, eh? Ea! Adiskideok, lagunok, altzaburru! Txirri entzakik, serio joan goduketan. Dira, neonek esango dizuet, mirrik esan nahi zuena. Aurten programa berrian, adiskide asko eta asko izango ditugu. Ikuskizun, magikoa, musika, histori izugarriak. Hoiek izango dira, gure altzapurruren ezaugarririk nagusienak. Arrazoi du, txiribiton. Arrazoi duk. Eta zuen ongi etorriari guk ere eskerron emateko eta harik eta beroagoa egiteko, kantu batekin hasiko dugun gara. Bai? Horitxe, manian juergan ezteko gogua, eh? Baonek ez du erremediorik, martxan da altzaporru. Erne belarriak, zabaldu begiak, eta ez gaitezen kantuan! Aizu, hemen daukazu, erritmo berria. Jarri dantzan, oraintxe bertan, oinak eta gerria. Inoizu, triste batxore. Marabila, pozaren leio guztiak zabaltzeko maratila. Chirimirrieta, txiribiton, adiskidona gara benetan. Chirimirrieta, txiribiton, kuadrilla traketxena, baietan.
inolaz ere guztiz animatu. Irurok ederki asko dakigu, zuek nola zirikatu. Gorkuz hori kilinka lan dardarka, ugi gauza erreza da, eta... Aizak mirria zen olako sasoiak intze, animo esetore diren lagun guztiak, ez da? Bai, bai, gure lagunak bai, baina... Zuek ez dakit, bai, txiribiton, nahikoa flojo ikusi hau hemen dantzan, eh? Txe, honek ere futbolari erantzera, emartzen jartzeko aurre denboraldia behar du. Gauza behar garbi dago, gauza behar dago. Programa, martzen jarri dugu, baina hemen... Hiru artista besteik ez dago. Hiru artista. Mirri, Mirri eta Mirri! Tira, Mirri, ez adi memeloa izan, ez adi memeloa izan. Aizu, aizu, Ixiar, hemen zaudenez, ikusi aldituzu gure adiskideak, ez ditugu nionera ikusten, ez dakit galduak ibiliko diran edo? Ez pa, txan magoak desagertaraziko zituen agian. Agian? Ah, oize, txirik honek ogitartekoak desagertarazten dituen bezalaz. Uak! Aizue, egin goldi da zuen, mesede. Zuazte, mesede, ze beste lagunen bila. Ah, lasai lagunak. Mirri ikertzailea aparta baita, eh? Eta ez da gauzarik aurkituko ez dituenik, eh? Mesedez, lasai, eh? Sherlock Holmes, zuriak egin du. Mirri ez da Sherlock Holmes esaten Sherlock Holmes baizik, eh? Tira, goazen ba, karmerinutara gure adiskideak angalduta ebiliko direta. Goazen, gero arte! Zuazte, eta ia azkar aurkitzen dituzuen, sorte hon! Onantz nentorrela, rulot moderno eta hundi batekin egin dut topo. Zuek ez alduzu ikusi? Ah, ja. Atzek aldean aparkaturi baitago eta zuek etzarete atzeko atetik sartzen. Ja, ja. Ba hortxe dago, aparkaturik. Baldak izuden horena den? Elbirena da. Nola dakidan hori, ba atean Elbiren rulota jartzen duelako. Txarra? Kaixo, Mirri? Eh? Baina, ze miakita egiten ala? Bai, eta usain txarroken duta, miaketaren emaitza positiboa izan da. Ba, arrazi duzu? Hemen dagoen usaina ez da batean normala. Ezkerrak lagun ikusgarri hauek dituzun, eh? Zegoa ezko baietz. Bueno, zure mena zaude! Xatoz nirekin, adizkide guztia zen ditugu eta sekulako feste egin behar dugu! Itxaron egin beharko duzu, Mirri. Ni saio bukaeran azalduko naiz gaurko azken sorpresa matera. Akai, lagun! Ai, Elbi, nolako inbidia ematen didazun. Adizkide guztia hauekin. Hemen bizitzea, mundiala izan behar du, eh? Nik gustura hartuko nuke
horrelako panpintxo bat opari? Barkatu Mirri, baina bakizu hemen panpinak oso gusto da bizi direla. Beste dozei, katutxo bat, edo... Tigre bat? Elefante bat! Zuk aukeratu, baina opari handia izan da dira. Ez dakit zerbait almatuko dut, vale? Hor kanpon el biantón. Bano ba, txalo Holmesek. Lan handia dauketan. Ah, gure Mirri. Beti bezain txori buru. Ze saltxetan sartuko ote da orain. Zuzu! Beteta, aixu, xoragarria, xoragarria, buuuu! Lasai, Mirri, pozuz gainezke ikusten zaitu, da inbesta gustatu altzaizu. Gustatu? Txiribitoni urrai espikoa bexalega. Edo gehiago, ai, zuei gustatu altzaizu, Ikusten, ai, dolako ezin egona! Hau, txirritar txiribitoni kontatu behar diet, Doi, bila noa, Aurr! Ordua ba, Mirri, zer egingo te du oraingo honetan? Magoek magia egiten dute. Kondaira fantastiko ainitzetan magoek protagonismo hartu izan ohi dute eta helburu desberdinekin erabili izan dituzte beren magiak batzuek, ba, gauzatxo batzuk egiteko, beste batzuk, baina beti ere asmo onenarekin. Adibide bat jarri beharko banizue, hor, Merlin magoa. Baina gaur kontatu behar dizuedan historio hau, kontatu behar dizueguna, urrutiko lurralde batean gertatu zen duela milaka eta milaka urte. Oso urrutiko lurraldean esan dudan bezala, hain urrun, ezen nondik nora joan behar duzuen kontatu behar banizue, guztiz nastuko nintzatekela. Tira, baina garrantzitsuena zera da. Historio hauek egiazkoak direla, edo hala diote behintzat magoek. Gaurko honetan, zeuek ikusiko duzue benetan gertatu zen, hala ez. Ez dira neskamutikoen barre algarak entzuten. Ez dute jolas egiten. Ez dute ezer egiten. Itxarotea besterik ez. Herriskako mago zaharrak galdetu zuen orduan. Zeren zai zaudete? Eta aho batez eta kezkatuta, aurren gurasoak erantzun zioten. Elurraren zai daude, elur malutak mara-mara jausten ikusi nahi dute. Magoak erantzun zien. Laister iritsi beharko litzateke elurra. Eta gurasoek esan zuten, hori da kezkatzen gaituena. Aurtengo negua oso beroa dela eta badirudi atzeratu egingo dela. Gure aurrak triste daude, batzuk gaixotu ere egin dira. Ez dakigu ze gertatuko den elurrik egiten ez badu. Lagundu egin behar gaituzu, inoiz amestu duzu magiarik handiena egin beharko duzu. Zure esku utziko dugu, gure seme alaben etorkizuna. Magoa pentsakor geratu zen.
bertan erori zen zerutik. Gaixorik zeuden aurrak sendatu egin ziren. Eta triste zeudenak alaitu ziren. Ordutik, erriska txipi hartako aurrek elurra ikusi nahi duten bakoitzean, mago zaharrak erakutsitakoa egiten dute. Polita izan da. Ba, jakizue, txan aurten honetan munduan barrena bidaiatzen ibiliko dela herririk herri. Eta joaten den herri haietatik irudiak bidaliko dizkigula bere pasadizoak kontatuaz. Baina, ez du jakin aldaiteken hortzaren zu. Ez al nauzu ezagutzen. Ez da posible. Eta zuek ezagutzen nauzue? Ez? Arranopola! Ni lurrupin naiz, munduko trompeta jole famatuena. Barkatu lurrupin jauna txintu dan ezagutzen, baina dena den ongi etorria izan zaitazela gure egune honetara. Eskerrik asko, prima dona. Aizu, txoritxo batek esan dit gaur hemen, txirrimirri eta txiribiton paiazo famatuak, euren fantasia edatuko dutela. Arrazoi duzu, bestela ikusi zelako atmosfera daukagun hemen. Ba, ala bada, ikuskizunean parte hartu nahi nuke, lurrupin eta irukote fantastikoa elkarrekin, haze saltza! Aizu iziar, nora tipa hau? Ezaguna gertatzen zait, eh? Ba, lurrupin da eta zuek ezagutzera etorri da. Ergi, ergi, baina pixka batean itxun beharko duenik. Autografoak programaren amaiena sinatzen baititut. Begira, Mirri, zuen ikuskizunean parte hartu nahi omen du. Ikuskizunean gurekin batera?
bilintzi esan zioten berbera esango dizut. Ja-jai! Gainera, ez diotu zain honik hartzen honi, Kolonia goxo erabiltzen du, baina ez diotu zain honik hartzen kontu honi. Baldakizue, Obeliz norden. Gaztetan, edabe magikoaren eltzera erori zen gizon potolo hori, bai? Bani ere, ume bat nintzela, kolonia potea undi batera erori nintzen, eta usai eder hori itxatxita geratu zait, betirako. Obeliz eta Obeliz ondo, nahikoa da. Zuk, Obeliz duzu. Obe duzu. Laster batean norsaren agertzea, Bestela, supermirri bosolaria esagutuko duzu, Ojo, hain irizaten diate, usur bidegozak egiko eskorra, Ojo, nire egite, Bera, bikote, obeki gabe bake santuan, Lasai. Adios, iziar! Orain txekonturatu naiz, nor den tipo zistrinau! Barkatu baina, zistrina itza ez dut usten, Iso! Ni deskribatzeko adjetibo egokiena deni. Iso! Iziar! Mosorronen espian dagoena, Kakusain bera da! Kakusain ni, amaika entzuteko jaioa gara, adiskide. Ez gero guri adarri jo, Erne, gero gurekin bestela... Bestela antzokitiko estiko kapotako zeitu, Ondo da, egia esango dizuet. Ni kakusainen anaia bikia naiz, lurrupin. Trompeta jole lirain eta trebea. Kitxo, orain badakizue. Anaia? Anaia bikia! Ikusten, maneki kontu ni, usain txara zariola. Bai, gezurra iruditu arren, anaia bikia gara. Entzun. Gazte tatikan banandu gintuzten, estrangeri aldean nik ikasi nuen, baina kakuzain gaizto ta krudela denez, ona etorri naiz ni zuek laguntzeko pre. Lorropi, tuti desafinato, Esnif, sebizita tristea zurea, Ixu garrizko pena eman duzu. Aixu, gurekin geratu nahi baduzu, Ixu garrizko proba zaila gaititu barko duzu. Eta, Ixu, esen nizango den, ikusten proba, zuek nahi alduzue! Gurekin geratzea, Lorropi. Ez dago harria, bat, bi, eta iru, nahi alduzue, Lorropi geratzea! Nazpila izugarria horrela ezin da zirebak, Itzegin beharko dugu, nire bilagunekin. Txirri eta txirri bitonekin. Bizkor! Gero bat ezean! Ikusi duzu, berriz ez bakarrik utzen haute. Baina ez nago kezkatuta, Ze gure mundu honek aurrera darrai. Eta adibidez. Ba ze esango nuke banik. Hene. Baina, nire zure aurpegia zauna egiten zait? Kaixo iziar, hemenago, bai. Baina, zer demontra egiten duzu hor? Ba, gaurko zaioa ikusten oso divertigarria da. Bai, segi horrela, ni hemen eziriko naiz. Elbi, entzun aldidazu ze galdetu den, zer demontra egiten duzun hor? Papayasoak, txamagoa, zolakarriak daude. Segi horrela, hemen eziriko naiz. Elbi, nik arazo txiki bat daukator konpondu beharra, beraz, sentitzen dut, baina banoa. Bai, baina, iziar, baina, biziar, ez utzi bakarri. Arratxaldeon! Horrela, bai. Ba, begira, gaur ez neukan ezer egitekorik. Bakarrik, ba, etorri naiz, ba, gaurko zoriak ustea, baina, ba, batean, iziarrek bakarrik utzi nau, eta gainera ez ditut ekarri nire panpinak, eta, ba, ez daki zer esan. Baina zerbait egin beharko dut, ez da? Ba, bueno, zergatik ez, begira. Erakutsiko dizuet nola egin behar duzuen panpin bat, begira, honekin. Zapi honekin eta etxean egin dezako ez, begira. Txap, zapi hau, punta honetatik horrela egin, eta beste puntatik hause bat.
Zerreza da, ez da? Hemen daukagu gure panpina eta oso ondo egiteko estutuko dugu fuerte, fuerte, oso ondo. Txoen hau da, gure panpina. Polita, ez da? Ah, txoen bizka bat. Astutan neunkan, jarriko digu zerbait, polita, hause ba. Begira, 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 begira. Hause ba, hori da. Tik, tak. Ona hemen panpina. Berekin itzengo dugu, ikusiko zuen. Arratxaldeon. Arratxaldeon. Ezin ez duetze egin? Mingaina falta zaiolako. Begira, hemendik hartuko dugu mingaina. Irekiago ba? Hori da. Gure panpina. Arratxaldeon. Arratxaldeon. Ondo zaude? Ai, erdi kordi. Haze gertatzen zaizu? Begiak. Begia falta zaizu, gai. Begira bat, jarriko izut bat hemen, eta orain? Kestegat. Nola? Kestegat. Bai, hori da. Ze ondo. Ondo ikusten duzu, gai? Aizu. Zer? Nolako dira? Urdinak ala, orlegiak. Nolako di... Erakutsiko zut, begira, begira, begira. Begira, hoi? Ze polita. Bai? Eskerrik asko, Elgi. Ba, osorregatik. Lokartzen ari naiz. Agur. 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 Magiko izan da, eh? Eskerrik asko. Bueno, baina zer egin duzu? Momentu bat. Norena da hautxo hori? Bihozka bea! Korsarioa! Nik ustez kutxa honetatik datorrela. Zer izango da hau de montre? Baina, badakit norden. Badakit norden. Atos, segituan, atos! Mendaukan. Bera, Ritxi da gure lagun berria. Kaixo, Ritxi. Apur bat gorra da gure laguna. Kaixo, Ritxi! Ea zuei kaso egiten dizuen. Hiru arte kontatuko dut, eta zuek ozenki kaixo ezan, bale? Bega ba, bat, bi eta hiru. Inazio, eh? Baina la Inazio. Inazio! Ritxen dizute! Baina, Ritxi! Berriz, bat, bi eta hiru. Ezen Inazio, eh? Tazio urdun, Tazio. Honen txetariko da, eh? Tazio! Tazio! Txon. Ritxi! Nora? Ritxi, kaixo! Ba, begira. Agurtu zaituztela. Nora? Agurtu dutela. Eh? Agurtu dutela. Nora? Agurtu dutela! Apurtu duzuela, eh? Zer gurtu duzu, liguruak? Ez. Apurtu ez. Agurtu. Hala? Agurtu. Hala? Agurtu. Ez dut dukera dudertzen. Hala? Agurtu. Agurtua. Ezin eskoa da. Hala? Ezin eskoa dela. Adela. Neska gureta lari gaina. Adela! Adela, orain. Adela! Ba ez da, dela, eseri hemen, meseres. Begira, zema jende. Ezue, ez ez egon gatik ustean, lehenengo eta egin agurtu, esan kaizo den ontre! Baina motel, dagoeneko bi aldiz agurtu dutela. Bi aldiz agurtu dutela.
bi aldiz agurtu dutela. Bi aldiz afaldu duzuela, eh? Afaldu ez, ha? Afaldu ez, agurtu, eh? Ba, gorra zea, no ba? Ba, kenioekin esango diot, begira, iso. Ritxi, zu, gorra, ha? Gorra, zero, nazin, niente, nazin, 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 nazin. Aha, tiko, txorratu da dago. Adela! Ba, atos, bera, begi, mendauka. Adela! Ba, hori ba, begira. Aha, eskutiz gate? Ia, ia. Andere inori? Ez. Olen txerari? Ez. Tori, irakurri. Ritxi, nina ez? Ba, horregatik, irakurri. Ez duzu dutik ere ulertzen. Hori da? No. Zu. Zu? Ez. Zu. Zu? Ez. Zu. Zu? Ez. Zu. Jarraitu men. Gorrezea. Nor. Zu. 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 Eta zu. Aha. Nire jertzeia gustatzen zaizu, ez? Pula buzu jertzeia. Egun gatenu txiko dizu. Ba. Ni banoa. Nola zabaz? Eta zu nerekin. Rulotera. Hama? Rulotean itzegingo dugu. Hama? Rulotean. Ah, kulotean. Ez, kulotean ez. Rulotean. Kulotean esan duzu. Nik ez dut esan kulotea. Nik esan dut rulotea. Kulotea esan duzu. Nik ez dut esan... Dakit. Atera galtzer dia zoriautik, nengontri. Eta rulotean... Zer? Itxekin godugu, guazen! Guazen, Ritxi, guazen, ba, de monte, agur! Nola, kaika, guazen, ba! Elbi eta bere lagunak, azte fauna! Mirri ikusi alduzu, Elbirekin eta untxi celebre horrekin desbiztatu naiz eta mirri begi biztatik galdu dut. Lasa, Elurrupin, gauza batetaz behintzat oso ziur nago. Mirri ez da sekula galduko. Tomi, zartu da gerea! A ber, hau alda programa berri hori, porruzalda. Ez, jauna, hemen ez da porruzaldarik. De dio! Konfunditu egin naiz orduan. Tia, txomin, txomin, entzu ez du ez? Ea, tea paketea, venga, tea paketea. Baina, hau da daukazuen kakanaztea hemen. Ezkerrak panpinen mundu magikoarekin gozatzeko aukera eduki dudan. Aizu, izi, zergatik begiratzen didazu horrela, beldur pixkat ematen didazu, eh? Ba, hemen daukagun saltxa maltxa ikusita, ba, ideia bat etorri zait burura. Jolas egin dezakegula, jolastu nahi alduzu gurekin. Galdetzea ere, zer egin behar dut? Lasai, nik dena antolatuta daukat. Zu nire laguntzaile izango zara, kasu honetan epaile. Eta zein da ba jolas hori? Ba, saskibaloian arituko gara. Eta horretarako pres baldin badira, gaur jolasean arituko diran lagunak datozela. Presta dezatela dena. Torri, jantzipetoak. Bueno, hementxe ditugu gure gaurko jolaskideak, eta ez de baino lehen aurkeztu egingo dizkitzuet. Hementxe dituzue Josu, Bitor, Mila, eta Jon, txalo bero bat beraientzat. Eta esan bezala, hementxe Milak eta Jonek maiot A izkikoa daukate, Bitorrek eta Josu berriz B izkikoa, eta hamarna baloi sartu beharko dituzte, edo aukera dute behintza sartzeko saski bakoitzian. Horretarako, 30 segundu dituzue, eta ba nahi duzuenean hasiko gara, prest altzarete, bai? Poliki. Bueno, ba, prest, bat, bi eta iru! Venga, iepa! Bueno, ari dira! Txikiak lehendabizi hasi dira, gurasoak ondoren, ena Mila! Ia Bitor! Ia, ia! Alpa jor! Opa! Ia, santo zinu! Iepa! Ena! Beno, ba!
jaurtik ditugula, zatozte denak nirekin, oso ongi aritu zarete, Milak eta Jonek bi baloi saskiratu dituzte, eh? Eta kasu honetan, Bitorrek eta Josuk ez baina denbora kontua izan da, eh? Bueno, ba, aizue oso ongi aritu zarete denak, mil esker gurekin jolasean jarduteagatik, nekatu altzarete? Ez, nekatu. Zu, Mila? Ez. Oso trebea, eh? Bueno. Bostetik bi sartu dituzu. Oraindik ez egin hola. Ez dago bat ere gaizki. Bueno, baguk zuentzako oroigarritxo batzuk baditugu, ona etorrita eskutxean ez bidaltzearen bakizue, itxusi xamarra dela eta, baimen dugu lurrupin zuentzako oparitxoekin. Kama! Diplomak, oroigarriak, eta guzi. Beno, lagunok, ba, mil esker etortzeagatik, eta nahi duzuenean ere, berriz ere hemen ateak zabalik izango dituzue. Ia, txalo bat, laukoto nantzat! Eskerrik asko! Azte jolaskideak izan ditugunak, eh? Tazuk, lurrupin, lan itzela izan, egin duzu, eh? Laguntzaile aparta izan zara benetan. Ha! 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 Nor da laguntzaile itxura duen elementu hau, eh? Xe. Ese egun egertatzen zuek, txiribiton. Aizak. Hau ez duk ba izango... Ez, ikusten iziare, ikusten zuek. Da honeko, susto hartuta hau da ikaratuta. Nahi mirritzuk lehen ere, susto izugarri hartu duzu, eh? Itxurak egiten ari nintzen, eh? Ojo! Munduan ez da horrein dizortu, mirrikaratuko duen trompeta jolerik, ezta? Ezinezkoa. Ezue, nola esan duzue izena duela tipo honek? Lurrupin! Kakuzainen anaia bikia! Kakuzainen anaia bikia? Ez da posible hori, ire asmazio bat izan duen, mirri! Ez, nahezuta zabiltzate. Lurrupin, trompeta jole, aparta! Tira, lurrupin, ba, mirrik diona egia baldin badabiltzat, ozera frogatzeko aukera bat eman barko dizugu. Ba, placer handia izango da, niretzat zuen aurrean beste erakustaldi bat egitea. Tote, gure aurrean ez. Gurekin batera izango da honena, eh? Honela, ikusiko dugu ze punturaino zaren trompeta jole fina. Eta batez ere, konturatuko gara zuetzarela zure anai tentel hori. Akustea onartzen duzu? Bai, hori ze, musika! Bakarrik ditut ibegi, xeatoxona laguna, esaituz joan iesi. Jolastu nahi batuzu, nirri beti dago presto, zenbatetak gehiako, orduan eta opento. Eta gozoa jatea, niretzat poberenak, soltza eta merengea. Dorremi kantatzeko, edo soinua jotzeko, urretxin dorrik ezta, inon irriren pareko. Kontxo, zema jende. Jo, Euridiz nahi ematen du honek, A ber.
pakete erraldo bat entregatu behar daukat. Hau alda, galtzatxurro zaioa. Hau ez da galtzatxurro. Haizu, ziur hau ez dela galtzatxurro. Baina, ze programa da borduan? Kakazarra! Ekibokatu naiz berriz ere. Tia, txomin, txomin, sartu paketea, sartu paketea. Ni hemen diba nijoa, kokotera nionago. Ez galtzatxurro, ez porruzala, ni etxean nijoa. Txe, ondo? Gaizki? Ama? Ikusatu zuen? Ai, posaneria! Ikusatu zuen hola kompania! Seguru, seguru, eldik bidali duela. Eta... seguru niretzat bidali duela gainera. Ez du inore, inore ditzen jartzen, seguru niretzat dela, baiet? Nahi alduzu ezabaltzea. Gura ize handi handi batzuen bila, noa? Eta, zabaldu egingo du, konporne? Deskuido antxirri edo txirbiton, hemendik asaltzen badira, ze esan behar dizue? Ez dela eurena, Mirrena dela, konporme? Zue kondo zein du, Zein du, Txiribito, baina zertan ari haiz, ze iskanbila izan duk, hau? Ezak ez urrik esan, ara, lepoa jarriko nik, Zan da horrek izan duela girekin zer ikusiri, ez? Txiribito! Baina, nork ekarri diko pari hau? Txiribito nena alda? Beraz. Txiribito nena ez bada, eta hemen badago, orduan niretzat ekarri duk, ez da txiribiton? Bai! Txiribito, egia da niretzat ekarri duala? Zenolako poza, motelia izlaguna beletan txiribiton, mili esker. Baina, ez zindiaton hartu txiribiton, ez. Bestela, zen pentsatuko luke hemen jendeak, ba, narru sendo bat naizela, ez dut merezi, ez, mili esker txiribiton. Zer, entzun? Barnea entzun? Zentzun behar da, ben? Txiribiton, ze arraio! Tigrea! Malasiako tigre bat jarri duk hor barruan niretzat! Txiribiton, mil esker! Zabaldu,
Tira, hain temati jartzen bai, txiribiton, zabaldu egin beharko dut. Tira, tira, zabaldu beharko dut. Ez pa, ez pa, ez dauka zabaltzerik, txiribiton. Gure izteak hartaziak beharko nizkik ekorretarako. Jontxo, txiribiton, dana lotuta daukak. Bera ba, zabaldu dezagun ba. Ja, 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 ja. Ah! Baina, txiribiton, ze susto eman diden arrapatzen behu jata txikituko hau zen Malasiako tigre eta ze tigre ondo nazkantea. Txiki, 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 honekin ederki zabalduko du nire paria. Ondo zaindu duzue nire paria. Ondo zaindu duzue nire paria. Hipopotamaren puzkerra! Tristenago! Tira, tira, mirri ze gertatzen zai. Tira, mirri. Ze gertatzen zaidan, ze gertatzen zaidan, eh? Lehenagori dio paria izugarri hauen handia erradoia, fantastikoa sekulakoa, eh? Eta orain ze zer dago, tiki, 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 haipotza minimalista. Eta zuek, eh? Ze zan dizuet, nire paria ondo zaintzeko, eh? Eta zein duzuet, hala, mirri, abastidiarze ezta? Tristenago! Baina ze gertatzen zain, mirri, tira, tira, jeitia inik esplikatuko diat guztia, mirri, begira. Esplikatu! Ia! Daidonea zibatzen eskaria! Izen aiz, izan aldu duk, eta txikitu! Dai, txiribiton, kolaborazionista lakoa, juda salina! Mirri, entzun, katakumetxo bat? Hori da! Katakumetxo bat zegokor barnean, eta hori da nire oparia. Eizan. Bai. Nire oparia monumentala zuen. Gari txiki txikia duk, hori ez du nire oparia. Bai ez, pamirri, katu txiki baduk, iretza. Astuaren puskerra, ez, hori ez du nire oparia. Bai ez, ba, bere oparia da, ez da? Bai. Ez, eta ez. Bai, eta bai. Ara, mirri, berriz ere deika daukak. Katu txoko itea doa. Berbara hora espera egin da gango duke. Agien estreseta dena ubiko duke. Hor barruan gordetan. Zagin, agian xabaldu beharko nuke. Bai. Bai. Egia xapean nahi bau zue. Beti amistu izan dut. Etxen katutxo bat izan. Nola, gogoa izan dut. Bai, katutxo bat izateko, ha? Baki, misifuz jarriko diot izen. Eta ero, katutxo asko izan godu ditu, katu eme, katu kume txiki-txiki-txiki-txikiak. Eta, kuadrila ondia ingo dugu. Mirri, misifuz, eta misifuz junior kompainia. Zer ditzatxo, ha? Zabaldu kaldut? Bai, bai! Listo. Ya. Gure Euskadi, jopelas! Radio kasete bat. Eta Yamamoto markakoa gainera. I mirri, ziurra dago radio kasetea dela? Mai. Unekin txerbil eta txirgona beste guztia dantzatuko ditut, izugarrizko rokeroa izango nauk. Baina, mirri, ikori ez dakik maneiatzen, eta sekula santen ez izondo konpondu teknologiarekin. Ez ez, mira, errezau, gau. Play, stop, rewin. Ah!
Payaso ergelak, mezu hau entzuten ari bazarete onazkero derki sartu dizuet ziria. Pikutara bidaliko dut zuen mundu miserablea, eta Euskal Herritik kanpora bidaliko zaituzte. Ta ez dizuet esan, baina irratik azete honek estanda egingo du iru segundo barru. Iru, bi, bat, ondo ibili, agur! Oh, kakusain tentela, gizaki guztion etxaila! Kakusain gaurko eguna kalabosoan bukatuko du! Galaxe da, guazen! Neska mutil, zahar eta gazte, gure mundua, gure fantasia... Gehele, Lurpin, nahikoa duguia. Izan ere, hain azkar joan zaigu gaurko saioa, baina bukatzeko garaia heldu zaigu. Eta bukatu baino lehen, nik gure lagun bat aurkeztu nahi dizuet, guretzat oso garrantzitsua den laguna. Datorrela, altzaporru! Opa! Hemen duzue altzaporru, bera da gure saioko gidari. Eta saioak aurrera doazen einean, bera hobeki ezagutzeko aukera izango duzue. Baina hemen zaudenez, altzaporru, nik galderatxo bat egin nahi nizuke. Gaur Tolosan izan gara, heldu den astean non izango gara. Aizue lagunok! Datorren astean hemen txu izango gara Tolosan, bitartean ongi izan! Aio! Altzaporru da gure oiua, altzaporru da gantzalakuna. Altzaporru, altzaporru, altzaporru da txapelduna. Altzaporru da gure oiua, altzaporru da dantzalakuna. Altzaporru, altzaporru, altzaporru da txapelduna. Txapelduna.